Mm -hmm. mm -hmm. Ordizian jaio zen mila bosteun tazortzian. eta sortzian. Eta mila eta bosteun bostean, laguntzaile giza ontziratu zen Juan Sebastian Elkano getari harrarekin batera. Kosmografoa, apaiza, marinela eta esploratzailea. Ospeizugarria hartu zuen bere garaian. Itzulbiraia edo tornabia jedelakoa egiteko bidea aurkitu baitzuen. Hau da, ozeano barea zeharkatuz, Filipinetatik Ameriketara itzultzeko ibilbide azkarrena eta ziurrena. Indietara joateko arazoa konpondu zuen, eta Asia eta Amerikaren arteko harreman komertzialak ireki zituen.